¡Opa! ¡Eh! ¡Egan ez aguntza! ¡Opa! ¡Hazen! Azkenak beti aurrenak izango dira! ¡Venga, hor! Maia, sinistu, eh? Ez du problemi hemen, eh? Eta behitu berdia, kaka daiola da eta, mekaben dios! ¡Oazen! Piskat. Bera! Bera aurretik! Jokatia! Aurretia, ze, bihorritua? Venga, da, ser, nahi! Nahi, suave, bai! ¡Dos! Mal! Talde bakoitzeko, beste kide batek gaur saio utziko. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitanik. Hirurraren maiko bidea, zuretzat emetxe gugatu. Bi talde. Egin behar dituzue. Bato zela, venga. Hostia. Burdine, die. Hor galdute da. Galdute da, oso. Marka hor da! Ai, iz. Oh. Baina, entzun ekipoari bat, bakarra zara o ekipoa gara? Ekipoa. Ba, orduan entzun guri bat. Hemen berdeke galduta zebitzak, eh? Bera da. Bale, baina, nik izatik usi biek. Bat ematik ikusi biek gutxe hori. Lase hartu, eh? Urtra go... Zosio, eh? Venga, lase hartu, eh? Horrena. Osa ondo. Ostia! Osa ondo. Horrate. Zerrate, zortzi boska, Irantzu, Xabier, pasa horrean bezeres. Laugarren etapa, hiru erregen mailako bidean. Atzo Arrate gure bidaia utzi behar izan zuen. Unaik txorkatila trokatu eta zalantza da eta gainera gaur gauean bi ezusteko handi izan ditugu. Espoten hasi eta Konanglesen amaituta gaurko etapak 40 kilometro eta erdi ditu. Lehenengo amairuak aldapan gora, Col de la Ratera izeneko gaina harrapatu arte. Ondoren gora eta behera arituko dira korrikalariak 8 kilometroan, 3 kilometroko jatxira pikoari ekin aurretik. Hornidura puntua 24. Kilometroan egongo da, eta ondoren, igoera luzea eta jatxiera gogorra izango dute helmugaraino. Desastre, elurai, alergia zehat, alergia. Upa! Parece que hay un poquito de problema, ya no se encuentra bien. Apalantzak esan dik, horti bide baziok. Bai, ba, hori, ba, hori dek. Puta zoria, puta zoria. Talde berdea, kriston pala sartu dira. Zerre nago nerekin, ze ondo nago. Banakako lasterketa. Hemendik helmugara, azken etxe. Tia, kontu zorrisa dauz, eh? Zer dekau, horpu ebarroa. No entiendes, no? Sí, lo entiendo perfectamente. Bat, esto abater ondo, eh? Sí, onchises, eh? ¡Cabe en tío! ¡Segui, tío, macho! ¡Segui, segui! ¡Hostia! ¡Toca aguanteco a minuto ahora! ¡Venga, eh! Salbatzeko, aukera izango duzu, eh? Inmunitate horren truke. Bueno, como ves lo tienes muy inflamado. Duele aquí bastante, ¿verdad? ¿Aquí molesta? Ahí no. Vale. ¿Y aquí? No. ¿Y aquí? Ahí un poco. Ahí un poco. Tienes un esguince de segundo grado. Es una inflamación importante. Yo te lo voy a vendar, lo voy a inmovilizar, te voy a dar antiinflamatorios y mañana veremos. A mí se arrurte tamadaben, va a hinchar toba de con... Gaurre ikusi dan moduen, ba, talde entzako, segurenik kalte garriz izan balitzeke. Nei bintzatzen, amagoleak, nire taldeen tokatzea zatik. Nire gorputza ondi ustez probatu. Beste karga bat. Beste karga bat. Beste olako bat arrastra biharra. Gaur, gaurkoak, eta bier bierkoak. Hor duet. Azai, abezak. Gaur afaria, bier amos duet. Baina, aparte, jazelan doan gau be. Ya, el niño esperanza por el palo, taca, guiri curibó. ¿Vale? El único cuello. Vale, pues nada, el único cuello es toda.
Argitu du egunak espoten. Lehiakideak leher eginda daude aurreko egunetako esfortzuaren ondorioz. Batzuk bapo gozaldu eta indar berrituta dirudite, baina beste batzuk arazo larriak dituzte. Egoeraz jabetuta, korrikalari ez arduratzeko eskatu diet Gariri eta Albertori. Egunon, Jone? Egunon. Zer? Zerbait gertan zatzuala? Bueno, bizkarra, oza, mariatuta zela, no? Bizkarra gati, nik uste... Bai? Bai, bertigo zela, edo. Nedeuko jo komentatu dugu jo zizatzen? Bai, bere zain nago, hein? Bere zain zaude? Hain gau nizu dakin. Aber ez arrastan? Animo. Hori dut ez? Bai. Ikusiko guzti pasetan dan, baina... Ezin badeu nahi gezin izango badeu jarraitu guretzako taldean txako kriston plan izango zen, taldeko indartuenetako adalako. Eta nintzako personalmente bebai, kriston lasinoa sortu demen gubion artean eta ezkenean talde barruen eta hor mendien dut zenean kriston apoioa da. Bai. Eta duen, no, bueno, ikusiko dugu ondino, baina baina bat izango da. Unaik badaki bere lasterketa hemen bukatzen dela. Eta Jonek aurrera jarraitu edo erronka bertan behera utzi erabaki beharko du. Joneren zorabioentzako konponbidea aurkitzen saiatzen ari da Fernando, gure medikua. Baina arazoak, hasi baino ez dira egin gau. Hola a todos, estamos en la cuarta etapa de esta edición del programa y estamos camino al puerto de la Ratera. Bueno, aquí nos vamos a encontrar un problema que vamos a tener que darnos la vuelta y buscar una alternativa porque como podéis ver, toda esta parte, pues tenemos aquí un ibón que no se puede pasar por aquí en medio. Y bueno, hemos dado una vuelta, seguramente por allí se podría bordear, ¿no? Pero con algún riesgo de puentes de nieve, pero además en esta parte de aquí no se aprecia muy bien en la cámara, pero tenéis una cascada muy grande y unos puentes de nieve que son bastante importantes. Esa zona sí que habría que atravesarla sí o sí para poder continuar hacia el puerto. Toda esa placa que os estoy encuadrando se ha roto justo al pasar. En esta zona, como podéis ver, pues no hay mucho peligro, ¿no? Pero si ese pequeño puente de nieve es más grande como en la zona que hemos hablado antes y se parte encima de un barranco, pues el peligro puede ser bastante elevado. Salorto. Hemen gaurko ibilbiden albiste bat zeukiat nahiko txarra. Bai. Aldatu inbarko izkia gauzak. Gaur bai? Bai, bai, bai. Zer da ba? Konangleko bukaeran, Raterako mendizatik, bai. Lepotik. Hondi pirak etxi berdi du, ez da? Ta gero, igoera bat zeuk berriz, baina igoera hortan, Alexek bidali dek ontxe hemen irudi batzuk, eta zego lako izotzeko zubi bat oso arriskutsua. Horti ditzio pasatzeik, inola ere. Orduan, pentsatu diat, konanglesen bukatu berren, artiesen. Artiesen, Oita mar bat kilometro ditu. Beti zerbait, hemen mendien, Mendi olako dek, Ibon. Mendik ez usteko gehunero mateik. Segurtasunak du lehentasuna, beti, ala behar du. Ibilbidearen aldaketa ez da ordea gaurko burua uste bakarra. Batak, orain arte isilean gordetako sufrimendua azaleraztea erabaki du. Txiza egiterakoan, odola isuri du. Egunon, bata. Egunon. Ze? Egunon, txe. Zaten duzte, ba, atzoa sinitzuala burua eta txisa koloriak initzen eta bila. Eta, ba, atzo guardi xan lehenko txisarrak aia bila. Koloriak initzen olako baltza, baina... Hey. Eta gero gau gozien ebai gerri dezu. Gau gozien... Gau gozien kaskatu zara bat, ez? Bai. Zerik atzo gau gian be, inen txisa eta minuta ja. Bai. Eta gaur ja guzian. Bai, eta mina dakazu. Bai. Bara, justo egiterakoan, mina dakazu gero normal, ibiltzerakoan. Bai, bai, eta esfuertzu egiten be, bai, ez dintzu. En principio puede ser una infección de oído. Si lo es un tratamiento con antibiótico durante 2 días. Pero no te recomiendo que hagas carrera hoy. No, porque estás débil y estás en mal estado. Entonces, puesto que vamos a subir muy altos, pues no es recomendable, porque si te encuentras mal en altura, tendríamos que evacuarte con helicóptero. ¿Lo entiendes, no? Sí, lo entiendo perfectamente.
no, no. Egunon. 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 Egunon, jendea. Zemuz? No. No. Ni oso ondo. Bai? Vale. Oso ondo. Para giarra, eguna dotoria, talaun arte gaina. Eh? Konforme? Ia gari, beste kontu batzuk. Erizain degia, gero eta beteagoa, nobedade, haundiz amarrak, ez usteko, haundiz amarrak. Bai, ala da. Unaik lasterketa utzi behar du, bigarren graduko esgintzea daka, eskubiko txorkatil hortan, eta justu-justu baka aukera ba, pausuak emateko, baina ezin diogu, bueno, ez utzi, ezke ezin du lasterketan jarraitu. Horrelaxe, kategoriko gizta. Horrelaxe. Unai, trokatze bihurritu madarikatua. Ni neu aurretik nintzen, krak, entzun nuen. Ni entzun nuen, bai. Bai, ez da? Bai, pena, ezkenean egun gitxi izen dire, baina ez dakitamen, egun gitxitan ordu asko jente bardinegaz, lagun piloa, nire burueri be, ez dakiten, gustora gelditu indotenagaz, azkenean ezin izen dote demon dekoten guzti, eta azkenean ba, holan joateak enauen espero, eta pena morrue eta impotentzie. Hau horrelaxe da, askotan horrexegatik, lasterketa usteak amorru berezia ematen du, baina txorkatila bihurrituak hemen ohikoak dira, tamales, argi beraz. Eh? Alberto, mesedez, orain unaik, agurtu ditzala partaideak eta lagundu. Vale, eh? Nire gandu. Konforme? Bueno. Txapeldu batzea, eh? Zendaten, bailen, hori honena, hori importanteena. Unain agurre gaur nintzate oso gorra izin de. Hiru egun daroguz batera, bai taldean eta bai logelan, eta nirentza taldekide bat baino gehiago izin de. Igorrekoa da, ez dakit horre kondizio oso ona sortu de, eta kriston tipoa da, eta bera gaitik be asko postuko nintzen irabaziko gaza guen. Mendien maite dut, korrik enitea maite dut mendien, hau kriston oportunia izen da, niretzat ametz bat izen da, menegotea, eta lezino bat egaiti joatea, amorro. Dago. Dago, nahi, mozat, basi. Unai ketxerako bidea hartu du. Lasterkari indartxunetako bat, saioa irabazteko hautagaia askorentzat. Lesioaren ondorioz, bazterrean geratu da. Batarentzat ere komeriak, gernu infekzioa kontrolpean dauka eta ez dirudi egoera larria denik. Baina berak erabaki beharko du aurrera jarraitu ala saioa utzi. Azken hitza berea da. Pata, erabaki hartu duk? Bai. Zein erabakia? Etxua behar segitia. Bilurra esakoa eta igual urten da gaixo bera fangoken. Zuek esan duzue, igual ez tokela fango, igual bieguneko gauzia okela. Baina ni beti aurretik igual jarritxatak. Orduan, ja, ni mikoki behin auk igual. Nik desertzio nago behin batxuat. Zenditxe xua, baina, bueno, oin burua behikusi bizuat. Eta zinbok ezin jok. Desertzio hitza aipatu duk, nik uste dut decepzio kontuak nor bere buruarekin. Horrexekin bakarrik izaten dela, hori dela galga bakarra. Gurekikoak... Posible daok igual... Ba, euki dutena, oza, dakotenak ino, ba, ez da, burua igual gehiago jateza eta buruko gauza bat izalikeana, ba, ezin bok ezin joki. Vale, oso, gure aldetik gauza bakarra. Norbait ikusten badugu, medikuak osasun arduradunak, jarraitu ezin duela gu lehenengoak gara, bai, esaten. Horixe bakarri behar genuen, bai? Behin hori izan da, erabaki hartu duk? Bai, etxainoak. Pata, agurtu, hartu tarte bat, eta gari, mesedez, lagundu patari. Joiuta, burba, tia, joiuta. Urtetiatik, bueno, bai, baina ez dut gura, ezkenian dena da, tia.
oso oso ondo konpondu gea bilok, da benetan, kiston pena sentidu dut, eta aurrea segitzen mani maet, akordauko naiz berekin, da bere atikane nahiko nuke dana ematia. Pata ere kanpoan, Oñatiarra lehiaketa irabazteko favoritoen artean zegoen, baina gernu infekzioak fisikoki makaldu eta psikologikoki ahuldu egindu. Orain 14 lehiakide baino ez dira geratzen, eta beste bat galtzeko zorian gaude gainera. Pataren eta Unairen antzera, Jone ere arazoekin dabil. Jone, egunon. Egunon. Zer gertatu zaizu, gaur gauean, nola zaude, eta zein da zure erabakia, hiru galdera batean. Ba, gauean jekin eizunen, momentu baten jekin ez, eta gaizki sentitzunez, pixkat zore abiatuta bezala. Bueno, aurretikan izan deten ez hori, ba, banekin bizkarra nazala, bueno. Berrandokin egon naiz, biak injekzio bat eman dit pixkat nausantzako taula. Garik ere pixkat ibili lepoa eta pixkat hobeto sentitzen naiz. Orduan, printzipioz, behintzat, ateako naiz. Oso ondo, posten gara, Zorionak. Ia, gaurko etapa orduan, xetasunak, eta ondo entzun, izenak, gero galtzerakoan, erabakigarria baitira. 31 kilometro, spot eta artiesen artean. Eta lehenbiziko 13 kilometroan, 2730 metrora igoko zarete. Larraterako mendilepora. Larraterako mendilepora igotzeko, krampoiak eta pioletak beharko ditugu, eta baita jeisteko ere. Tontorretik hornidura puntura 10 kilometro daude, 24. Kilometrora. Gero 6 kilometro maldan behera pistaz, artiezko helmugaraino. Guztira, 1.463 metroko desnibel positiboa. Ibilbide aldaketa dela eta, anoa puntua, hornidura puntua, asko atzeratu da. 24. Kilometrora. 24. Kilometroan, kontrol puntuan, gaur ere batzarra izango da. Eta batzarrean, orain arte, gertatu ez diren gauzak eta erabakiak hartuko dira. Hori izan da. Bat, bi, eta hiru besoko. Ikurrina dotore askoarekin. Hiru gutuna sal eta hiru kolore. Horrek izan nahi du, hiru taldetan joango zaretela. Beraz, gaurko kapitainak izango zarete, atzoko etapa irabazi zuen taldeko kideak. Printzipioz, lau zineten, patak utzi egindu, beraz, Jose, Larra eta Amaia gaurko kapitainak izango zarete. Jose, adinekoena, irun artean, eguaiz da, irekin azekoetan, etorri hona mesedez. Hortxe, hartu gutuna salbat, ireki eta erakutsi. Kolore gorria, Jose. Larra, 35 urte eder, Eta sasoiko? Sasoiko ez egit. Torri hona. Beno, hemen sekreturik ez zagok, Bi gutuna sal, bat ireki. Bina. Urdina. Bale. Aukeratzen, bigarrena. Bai. Eu, izango aiz. Maia. Gutuna sal horretan. Berde kolorea ateratzen ez bada, gauzonik ez daukagu hemen. Bakerik ez behintzat. Bueno, oso ondo. Zoaz, trapu berdera, eta alduzunean jantzi besokoa. Amaia, bai. Zer moduz? Pues ondo, ondo. Ondo eta gero eta hobeto behar bada? Bai, gero eta hobeto. Bai hori egia da, bai. Bai. Atzo masajerik hartu altzen nuen? Bai. Bai? Ona. Arratek ere bai, eren egun. Ja, a ber gaur. Bueno. Bai, batu beltza ez dakit. Baina gauzak adatzen dira. Unai ere ibili zuen eskutartean, ni oraindik ez naiz pasa. Eta zerroi baldin badut, Alberto nire gana egun. A ber. Ea, Jose, az gaitezen, aukeratzen. Aiardi. Aiardi? Zergatik aiardi? Ono, ez dut, mendin da biltzen da asko ikusi, baina fizikamente eta ustet oso ondo daola, eta ikustien nahi da, eta ber. Oso ondo, berki. Larra, bigarrena, eu, aukeratzen, bota. Iñaki, Egaski. Ba, hiru urtean, talde berdinean,
ibili behar elkarrekin. Bai. Da ilusio berez egite dit. Osondo. Amaia, zeure txanda? Txomin. Txomin? Bai. Txomin hautatu duz, indartxu ikusten dut, eta uste dut favorito bat dela aurtengo lehiaketa irabazteko. Jose, venga, hirugarren parte. Hirugarrena tanit. Aurrera. Larra. Ane. Aderki, Amaia, hirugarrena. Maialen. Maialen. Kalderete. Kalderete. Ai. Mendin instintoa eta mendin oso itxura hona mateo talako. Aderki. Larra, laugarrena. Xavier, gandua. Xavier. Xavier, zer moduz? Momentuz ondo. Lehenengo unen bildurrean txa eukin din, baina biharren den hobeto xo eta atzo ondo. Lopasak hemen jende gorra ere gelditzen, eta bueno, nik ez dian burue gorrenetako ikusten, baina tope jo eta abertze pastean. Arre, zuen taldeak ez dauka itxura txarrik? Ez, ez. Amaia? Irantzu. Zergatik irantzu? Pues uste dut indartxu dagoela eta horregatik. Arre. Irantzu? Egun hon? Egun hon. Atzoko malko danak lehortu aldira edo? Bai, bai, bai. Bai? Ja desidratetan hau total. Aukeraketarekin jarraituko du, baina Auskin eta Jonek geratzen dira hor, eta ez dituzu ezuk aukeratuko. Auskin fisikoki indartsua da, baina buruz haule da. Haule da eta beti keja ibiltzea bide guztin. Orain, aurrena Jonek eta gero Auskinek erabakiko du ze taldera joan nahi duen. Jone, aukeratu. Nik talde urdinera. Talde urdinera? Pasa, pasa. Zergatik, talde urdina? Ba, batzuekin egon ez, ja taldeen da gustora jo naiz. Anerekin ere gustora dute naiz, eta guzti oain hori behar dut baita. Jone indartxu bili da horreko egunetan, baina hau bakarrik ez da kontu fisikoa, ez? Garrik esan den moruen burua bai, da hau alde egun batetik bestera aldatu alda, da Jonei hori da pasau jakona. Auskin, orain bi talderen artean aukeratu behar dut. Edo Jose Apalantzaren gorria, edo Amaiaren berdea. Aukera zaila, zaila, baina gorritan honok. Gorritara, aurrera. Zergatik gorritara, Auskin? Bueno, ikustetela on talde fuertia dela. Eta, bueno, ni igual lastre bat izango nahi hauekin konparabatea, baina bueno, alde una ingo du. Talde gorriak nahiko orekatua dirudi, Auskine zorionerako. Urdinek ardura bakarra dute orain, Joneren zorabioak, eta berdeen artean, Amaia kapitaina da une honetan taldekiderik ahulena. Hemen, intensitate askatzen da. Eta intensitate falta, ez da barkatuko. Atzotik, gaurra, hiru korrikalari ikutzi dute. Eta malkoak, eta lastimak eta penak ikusi ditugu. Baina uste du, zuentzat, ona dela. Piskanaka, piskanaka, denok ere, hiru erregen maitik hurbilago zaudete. Zorte hon, eta bidean ikusko gara. Bale? Animo! Motzagoa bai, baina oso gorabeheratsua izango da gaurkoa. Goizean goizetik ezustekoekin hasi dugu eguna, eta gaur gainera, lehenengo aldiz, talde berriak egin dira. Berritasunak, korrikalariak animatu dut. Danak berriak talde honetan, eh? Bai, bai, bai. Talde bolitia nik uste, eh? Bai. Bai. Fuertea, zidea bintzat.
20 kilometro asko. Bai, bai. Gero lurra goian, zer nik uste duzu. Bentaja hartutakoa, beti ere alde hobeto, ez? Elurretan ni nahiz bate trebia, bildur pixkat emate dit, baina hau elagunduko dut nahi. Esperantzari. Biharrenak baldin bagoatz, Ormaiziko txakurrak esaten zuen egiten zuela, arraparri pasar, nagu gibuela. Arrapar pasari. Ganar. I ganar. Zer moz moldatea ez elurretan, Jose? Desastre, elurrai alergia zehat, alergia. Zer nire guztakoa. Dena hola xe balea, hola zirkuitu nola guztua. Hau da ikk guztua ezetan leku. Elurra batez. Nagal kriston paliz hartuko jo elurretan. Gaur dago egurre, elurre eta bildurre. Gero ikusko dugu. Aiatzen gehan gailurre. Zara euskin, izan mutzua, gaur? Ondo? Ba, guandi bai, eh? Pentsa? Baina, ezte ikusi mar. Ze jarri haute, erbilardetan aurretik ritmoa markatuz? Bakalena aurretik izitek, zake. Hori gutzeko nahek? Pentsatzen, nire ekipoko gorrik bestek ni baino nivel gehiagoakela. Eta hori dundik, pixka gehiatzen hain ezela, ez? Behaien nivela o behaien ritmoa, baino. Ze gai ardei? Zer? Gorriak ondo ematen dek. Bai ez? Zer moduz? Ondo. Bai. Eta, kiogu kilometro askotan eroangarri edan ritmoa marketea, guretzako, eta beste erik azurik ezitea. Oso ondo. Eta gero azkenean ikusiko guzakatu aldan gehiago, ala ez? Unai da pata txera, hori ez da txarra zuntzat. Ez da txarra, ez. Bost kilometro bat amaztio. Talde berdea nahiko regulatzen dator, badaki kapa oso luze dala gaur. Eta aldapa gora gehiagin emanezkio, gero goien miseriak ikuste gaukaula. Aurrekoak ez ditugu ikusten, honez gero pare bat dinentuko abantaia izango dute. Eta, bueno, bai, pixkanaka. Adezter daukaunan goien guraldia txarrera eman dute eta badirudi ordu pare bat barru edo lainoa sartuko dela eta baina nola moldatzea egin krampoia, lainoa eta guztiak jarrita. Etapa gogorra izango da horkoa bai. Parteidea Katalunian kokatutako parke natural bakarrean sartu dira. Aigüestortez eta Sant Maurizi izenekoan. Talde berdea atzetik sartu da parkera, eta aurretik gorriak eta urdinak datoz. Baina urdinen artean, Joneren zorabioak ez datoz bere onera. Oso ondo, oso ondo. Hola, eh? Hane? Hane? Oso. Hase, izuko gehiagin iputo kaso, buburea. Hase. Elburua ez da aurrena itia, eh? Bai, hase. Burua, hase, aurrena itia. Horrekin lasaino. Biarrenak, pasau gain digeta. Goizen, bueno, pixat makalne honda desorekakin, eta lasergeta zitakon eta motxilan pixoakin, eta ba, ez da hobetu. Zuk esan, eh, Jone? Bebe, lase. Hau luzia, eta ez di luzia horre, Roskati pasa, eh? Hortxe da, goiti bera, hor goiti bera da, eta igual oin aproitzatu hau zarte, eta gero, relajatzeko aproitzatu. Baina korrela goxo, eh? Hap. Oinez, bueno, osea, bari, mina arnazteak ondola, baina desoreka hori batez ere notatzen dut, korrikan. Parea tirote nizko, eh? Parea tirote nizko, eh? Bai, ba. Hap. Konstante jun behar dugu. Inkazo, benetan, eh? Hap, ordinak, egun hon, berrize. Bai. Zemuz dihoa asuntua. Ondi, ondo. Ondo. Zemuz dihoa, eh? Zure marea zitok eta txora bihok eta ondo? Mina bat. Mina? Gara mina hundi. Lepon. Arnazteak on. Eztan pintxazan bateat. Baina, bale. Lase hartu. Zer nahi bada, abisa. Zer, Xavier? Zer muzua, Xavier, fizikoki? Bastante ondo. Okerra hori zoa, egunak aurre ere inagala. Ez, lehenengo honetan da baino. Hobeto xoa baino. Eunen esote behin izena. Hemen gehatzen da jendea nivela hundikoa dek. Eta nien hau mundu ontakoa, eta, bueno, abertzen bat egin eusteko kapaz nahi zen. Ondo, eh? Bueno. Bueno, ez da txarra da, bardun.
amapiko kilometra gau, orduan. Ai, bai, ni gorak adutxara txamu. Baina dena mango, eta? Zira zirea, eta gero ez daukerra, gero ez daukerra, barnaka faltan, mariaten, uniko mina, ba, bueno. Berdeak atzetik dabiltza. Maialen ez dator bat ere gustura, ez da gozatzen ari. Berak ere ez daki arrazoia, eta horrek gaizki sentiarazten du. Donostiarra indartxu ikusten zuten beste, baina nabarmen geratu da, gaur ez dela horrela. Taldeko ahulena zirudiena berriz, Amaia nahiko ondo doa. Vamos. Minutu terdiko atzerapena. Bai, bai. Batez, oida, batez. Hande, konde guz? Lehenengoko akin, edo bigarrenakin. Bakarrekin doaz. Hori ez da ezer. Mingaus, eh? Opa, eh? Zer moduz, Amaia? Ondo, berotu gabe, horrein hobeto. Erritmo eroso hau. Bai, gora ondo. Baina, euskera zina izbita bat, hakekin gogorrak. Bai, beste gauza da esango dizuet. Horren adoan taldean, bat ez toa bat ere ondo, eh? Minik ez. Konforme? Bai. Venga. Venga, ondo, eh? Txe, palaten gazenin. Kontxe, eskantza, estira, dibara, estira, bajam. Gari, gaur talde berri ditu hau. Hirugarren taldea. Kapitaina Amaia izan da. Aizauna. Hor, Amaiak lehendabiziko aukera Txomin izan da, ez? Bai, hori dek. Txomin ondo ikusten dik Amaiak. Arrazoia dikela uste diat. Txomin oso sendo ikusten dira, suelto. Este mutila hundie, baina zailtutako mutila. Bai, bai, bai. Gero, Maia lehendago, berai egine bai? Baita. Eta irantzu. Irantzu. Bai. Maia lehen, harik ez du, Irifarria galtzen. Ez, hori dek. Irifarren politxo horrekin, bekin berdekin, behiratzen zaitxuela. Eta, ez dakit, nekatuta dagoen, ez dagoen. Bueno. Ondo datorren, ez datorren. Gero dek hau, eta hor, momentu aliautako nik usten debakoitzen horako indarra dut. Venga, gase, eh? Vale? Harta hartu, mirele. Ya está, venga, guaz. Lasaitu. No. Lasaitu. Urpixka da, favorez. Bai. Kendu gotxila. Arna sartzia eta aia kostatzen ari zait, logurea bestela sartuta dakat, eta ez diot buelta ematen. Eta oso ahul. Aialen, beratu. Beratu jasu. Artu arnaza. Artu arnaza lasa. Bale? Aztu karrera. Lazaitu, bale? Artu arnaza. Artu lasa, bale? Bistu hori, txeni, Baina ez mazun gehiatzen. Bueno, lasa, bale? Nik eroan gotzen motzilea, nik eroan gotzen. Onartu laguntza. Nik eroan gotzen motzilea, ez ardu eretu. Maialen, onartu laguntza. Venga. Hale? Ekin behar da laguntza onartzen. Onartu laguntza. Nirik. Mantxo. Bai. Han, ez dakit. Eberan nahi xamori. Ahi, ba, kanbio. Venga. Eba. Venga, guazen. Horan aldatuko geha horra. Geratuko geha, jango deu. Hale? Minezoaz. Zer zo, hori ladea edo jaten eixea. Edaten? Bai. Bueno, ez dirudi, baina erritmoa ez da ondia, baina altura ondien gaude. 2000 metrotan. Hori antzematen da, horrek ahuldadea sortzen du. Jan, edan, hartu arnaza, isilio joan behar da joan isilik, begiratu ingurura, bale? Isilik, eh? Eta lasterketa aztu dara da, aztu, pixketa. Baina. Taldeen arteko distantzia egonkortu eginda, baina berdeak zertxo bait atzerago gelditu dira Maialenek izan duen antxietate kolpea dela eta. Ba, ja neke antzematen da. Maialen ezinik, Jone ezinik, eta pa oso exigentea gaukoa. Ba, hau da, hau ez zerren bada. Ama goia, begira, ema mutardi. Begira. Bon, enada deitan, zenta. Refugiez, amitxez?
Porratera, porderratera, guk porderratera. Bai, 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 bai. Venga, ondo goaz. Bai, bai, bai. Hemen zulua tope ongo, kontuz. Bai, argi pausua. Aurro besegi, aurro besegi. Danok, danok zuluakin kontuz. Kontu, ezkerreta, hemen ura azpitik, ura azpitik. Ia. Ah, puta. Ondo larra. Bai. Ura azpitik, ona. Kontuz hemen, ne? Uipa! Zuloa, tat. Duk de la Rateran gora doaz korrikalariak, tontorra 2600 metroan jonaian. Gero eta elur gehiago dago, eta lasterketa neutralizatzea erabaki dugu 12. Kilometroan, partaideek krampoiak jantzi ditzaten. Fernando gure medikua ere bertara hurbildu da, eta graziak, Jone zorabiatu eginda eta. Kai? Hola, Egon, ¿cómo estás? ¿Qué tal, algún problema, Jone? Bueno. Bueno, pues sí, parece que hay un poquito de problema. Ella no se encuentra bien. Uh-huh. Y no se encuentra con fuerzas como para continuar. Vale. Está, sigue muy mareada. ¿Sí? Las contracturas que tiene en la espalda le están afectando y... No tiene buen riego cerebral, no puede continuar. Miñez dijon sufritzen, ze arnastea con miña iten dit, bizkarrak. O sea, arnastezen goko itzen miña iten dit. Baino, saiatu naiz, ba ez ezer esaten. Zer moduz, Jone? Hori. Biden sufritzen, baina nahi non bereien gati eta azkarri ritxi. Bereien bintza denboraz galtzeko nire gati. Vale, minez eta barrez da? Ja sta, ja oain bai juteko nengo dutela eta listo. Vale, lasei lasei hartu, Fernando ginda Pedro ginda jetxi, lasei tu tani, vale? Venga, gracias, Pena matei utzi beharra ondo hasi nintzen, fuerte, eta pena matei. Osa, jekin nahi zenen eta hola ikusi nahi zenen desmotibatu naiz. Egia gero pixkat ateatzeko momentun ba, animatu naiz, baina ez, oza, ez diot buelta eman horri. Beak esatezun ondo zetorrela, honea iritsi eta ba, egia esan pena, ez? Ez dut uste fizikoki bihartu degulako hartzeunik erabakia. Eta nik hon hartzen dut, goizen bajo jaman ditela baita, oza, aparte de min guztik, buruk ere, oza, burua feiatzeitela pixkate gaiga. Gaurko etapak, laugarrenak, lur jota utzi du Jone. Zumarragarrak indartsu zirudien, baina ezin izan dio egoerari buelta eman. Demora hartuko du jateko eta edateko. Jonek ezin du jarraitu. Bakarren bat justu baldin badago, oan esan dezala. Ni. Zumar da pixka gorputza eta ezin dut jarraitu. Gustura asko jarraituko nuke, baina ezin denan ezin da. Zeku zaude? Gaizki. Bai? Gaizki, oso gaizki edo? Ba, oso gaizki pasatu. Bai? Bai, bai, bai. Gozar oso minik edo zara eso? Ez. On minik ez dut. Ba, gorak hasi nidan nia, ba, erdi mare uta sentitu nahi. Gio, arnasa, gio, buruko mina eta indarri gabe, no? Indarra xautzen nahi zait. Eta gero logurea sartzen nahi zait, eta ja gorputza eskatzen nahi zait, zerbait esaten nahi zait, eta ez nago. Logurea? Bai, logurea. Eta, jo, ba, ez nago gara juteko modu. Jaten nahi altzea? Jan, edan, denbora guztien. Ze, hoi oso argi dukiet, etor nahi zenetik jan. Baina nire gorputzak ez ditaren zuten, ez diot bulta ematen. Horra sartzeko, indarrik ikusten duzu? Ez. Eta garbi dago zu? Oso garbi. Oso garbi dago zu, ez da? Kabo, gantxa. Kabo da, bai. Maialenek ere utzi du lasterketa. Nekeak eta buruak ezetz esan diote, eta alakoetan zentzuzkoena, gorputzaren esanei, jaramon egitea da. Sí, Fernando. Bien, entonces, me dices que Maialen se retira y Jone se retira. Pero está bien, ¿no? Ok. Entendido, Fernando. Maialen, Jone y el cámara se vuelven con vosotros. Muchas gracias, cambio y corto. Marka eka hau, Bai, Jone eta Maialen etxea. Kirola ikia eta lasterketa batea ezintzea inoiz jun beldurrez. Ba, gero... Hor, 2007 metron, gara... Hango jen bakar izodenean, eta horrelako, zera, mendin aldamenen, nola sentitzen zeba. Zer sentituko aiz, ba. Hori, ikaragarri dideko hori, eh? Larritasuna eta goimendia ez dira ustarri bererako, eta Maialenek hori badaki.
baina berdeek krampoiak jantzi eta aurrera jarraitu behar dute. Azkenak abiatu dira Tuk de la Raterarantz. Oraintxe hasiko da etapako tarteriko gorrena. Beste bi lagunek utzi dute gure saioa. Pentsa, gaur goizean 14 batera, 12 baino ez dira geratzen. Hiru egun terdian, 22tik 12ra pasa gara. Horrek zer esan nahi duen? Besteak beste, hau gogorra dela. Gorriek eta urdinek elkarren gandik oso hurbil jarraitzen dute. Berdeak pixka bat atzerago doaz, baina gelditu gabe. Behin zama arinduta, besteak aurreratzeko gai izango direla sinetsita. Hor daukazue talde berdea, erretik doazte, baina kriston pala sartu dira. Eta ekin nola igoko duten hori, eta krampoiak eraman. Gu aldiz, buelta txiki bat ematea. Erabaki dugu, eta ikuste beraie baino lehen iritsiko gela koiatura, bale? Venga, bortxe hode. Atzeratuta datoz berdeak, eta Amaia gero eta nekatuagoa, ia palantza batean. Venga, Amaia, guazen. Gogoratu edatea, eh? Ale? Bai. Salta! Hasi dira urdinak eta gorriak maldan behera. Etxera pikoa, arriskutsua ere bai nahi bada. Baina oso gozagarri. Tia, kontu sorrisa dauz, eh? Zer dekau! Opa! Soixo zarra! Bira nor dauden, ja. Lasai, lasai hori. Bi minutu dira. Urdinek tartea zabaldu dute beheranzkoan, baina apalantzaren taldea ere bisi-bisi dator. Gaurko garailea ez da oraindik erabaki. Hori da, justu erditik! Es que sigas. Venga. Yo te controlo aquí, Darra. Yo te controlo aquí, ¿eh? ¡Lur! ¡No! ¡Orpue, orpue, Satur, Darra! ¡Orpue, orpue! ¡Orpue, barra! Ahora se para que tan gabiltzan. Lago y sostua. Un honetan la cerqueta buruan. Urdinak, minuto ordiria corriak. Eta atzetik bosa minutura. Berdeak. ¡Vaya! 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 Tío, es que está cuatro. Lasai, Amaia, va ipurdia gainea, lasai. Venga, ánimo, ánimo. Va. Argi hemen, Estrapa zuen gabe. Ayerdi, ya tu episka. Gorriak eta urdinak ia elkarrekin iritsi dira bidegurutze zital batera. Badakite gaurko etapan sari aparta jaso dezaketela, eta larraren taldean nahasten saiatzen ari dira gorriak. Mendian, lehiaketan, dena ez da maila eta errendimendu fisikoa. Estrategia, zakurkeria nahi bada, erabakigarria izan daiteke. Hau da, asalardui. Betxu, asalardu, hemen dizte. Utzi bukatzen. Entxungo. Bakarrik bukatzen. Begira, mendilerroa. Eta honer jarraitzen du mendilerroaren ala, arantxa. Eta beste jarraitzen du erreka, berantxa. Gora. Gora. Hau, nada. Igual bera, eh? Ja. Yeah. Bera, kamarkatzu hemen. Ba, erreka egazin gogu hor duen berantxa. Txoi. Bai. Gorde hau, baina. Bera da, hortik. Urdinak eta batea ginean. Eta hoi ginduek kruze baten eskubira hartu. Dago, angelditu geha eta maparita behiratuta zen geha. Da erreka nuduak eta beteik jau, bitartian hoi pixka despistatzeko, eta hoi behera indu eta guk gora, eta asmoatu indau. Ei, paspare fijau guai du bestia zetaztik eno ez? Oso esan ditu. Ez que etzegi berrian izena, da, ostia. Ostia, nenetzat galdu da iztik, eh? Bai, ez que hiri esaten mazu beste bidik etzeko, gara. Tentzau ingo ju, eh?
A ver gorri ya seite hien. Zui pagin gorriri. Esan du. Eman buelta. Bai. Zer, galduta? A ver, ziur zabete hemen dela. Ez. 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 Esan dik. Esan dik. Bera, bera gestiko. Eukula emeste moa. Dena bera, adek, gori zindik izan. Eka huela hostia. Egon, egon, ozenai hor gora. A ver. Hemen gora? Ez, ez, tio. Azta gik ez tibindu, egingo hi. Beti bezala, ba, okerreko bidi hartu du, da, alperrikan, ba, beste bosto, zazpiba minutu bili gaur bueltaka da. Apalantzak esan dik, horti bide baziok. Bai, ba, hori, ba, hori dek, hor txezeok. Hor bide bat, hor dauzen da. Hor txezeok. Hor goian lekutan zio. Venga, horre hau merdiu. Hor belarditik. Ipone izi palizatu gara. Ez ez, ez ez, hortik azkarro da. Bai, hau zahunda ez etorri. Dudik gabe, hor baldakik ze kilometro vertikal sartzen. Bai. Hina, hau zen. Gulengo gurutzera eta begiratu ondo mapa. Mendi hau guinguratu behar duzue. Puta zoria, puta zoria. Venga, ba. Lasai, lasai, Urdinak aldo egin dituk, ez da? Bera nun dauden bestek. Amar bat minutu... Azkarro, eh, Ion? Amar minutu ez gutxi jo. Oso minutu, baina urdinak oso fuerte zaudek, eh? Bai. Urdinak oso fuerte zaudek. Kontura engo joan, no? Jo. Zer den bide galtzea, eh? Ai. Han dago beste taldea, han beha. Oin ez doaz, eh? Bai. Zelarra. Galdu. Dena bera, esan dezu eta, dena gora guain. Bosba minutu. Hango izkidu. Bosba minutu. Xabi, argi horrekin erori gabe, eh? Punta zorrotzaz gaketa. Habe. Horren dago txina. Eskai, ez daukat. Hori da. No zondo, zuken aldozune. Emozik, erretiratzen ma naiz beraien zato betu. Ez da okurrik jure erretiratzea. Amaia, segi mesedez. Zuk, emozik geno dena. Amaia, segi mesedez aurrera, ez da okurrik jure. Tranquil, jazta, helduko gara. Helduko gara. Amaia, zuta gazuntan, amon, onena. Baiet ba. Ez que ez nahi ditut kaltetu beraiek, joder. Eine garren bier bat duzun da, listo. Venga, guazen. Jazta. Bai. Ez que, oza, sentitzen nahi nora utxik, oza, ez que... Hankak ondo ditut, eta hemen dik ere bai, baina ezkez daukat gasolinarik, oza, ezkez... Janduzu. Bai. Eta beste gel bat duzu. Ezke gainera, zerren nago nerekin, ze ondo nago. Ja. Ezkez dit, korpua jarraitzen. Baina, azkenien helduen bigara horra, ez da, abita jamenture. Bai. Venga. Abita aventura iakoa, hori guete, amai hori guete. Zue kaltetu bazait. Jesta. Tranquil. Egon tranquil. Ui, non darlo, bela holan ba. Bixera, eta da. Hemen ba, bixarre, izamula barriro. Bale, egon tranquil. Venga. Onja errastuko da bidea asko, bale? Eske... Maia, ordu beti nahi abita aventu ga. Eske nago, osea, eske... Fua, txabal. Hornidura puntura heltzear daude hiru taldeak, eta tentsioa berdeen artean antzematen da gehien. Azkena heltzen den taldeak, batzarrean, kontseiluan bildu beharko baitu. Gaur beste kaleraturik ez dela egongo uste dute denek, baina berri txarrak jasoko dituzte berehala. Hemen! Hurre! Hemen! Venga! Oso ondo! Zenengo, aktu! Eure paina inago, grabe hori ondo, eh? Venga, parantza, horri! Eman eskuak, eta kontzo! Oso ondo, tani! Oso ondo! Venga! Buen dio, Atxona, fresko Atxonak, eh? Bi Atxona, ekipon. Bosteti bi Atxona. Manda letxez, eh? Bueno, bi Atxona hor gu momentu askotan tiratzen, esaten gazte gehatzeko, jode horrek ilusio, eten do. Apa, jendea, zer moduz? Zemuz, amaia? Zemuz, agul. Usturi. Bai. Usturik baina aurrea, eh? Bezatu usturik baina gato egiten dira, bale? Motxila junda, motxila junda, hoto jugua.
Parkatu? Motxilak kenduta ez aldatu. Ba, bai, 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 karre. Claro. Venga. Lento eta ero justo. Atzo biztu izi, motxilak hartu bir, de apuran bir. Apa, unge! Hola, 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 hola! Osondo! Jo, gusti, jaz? Osondo, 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 zorionek. Ni ondo nau, bai, oine apur bat baja azken baja honetan nahiko bajonazo jaso dut. Ez bajonazo, baina ikusten dut igual, ba, eurak harina ujun alko ziela, da igual edurretan oso ondo maldatu naz, orduen ez da gigabitz apur bat papela jokatzen ez, bata fuerti hau doie, gero momentuka doie. Gorko ere bai gorra, dira. Ostia! Akumulatzen ari, aia, egunek eta... Gelditzen ari zenen... Nere umek, nere Andrea, nere txea, dana. Galdu! Olako naiz. Nik lehenengo egunetik gindut nehar. Nere kasa, azkenen... Neretzako hau oso diferentea da. Nik sekulaen ari zeon etxetik kanpoa bakarrik. Umek handare, hiru umek, bat oso txikie, atzo bere zorionak. Eta hoi edanak bete ikin haute eta ostras, da, enago etxuta, enago etxuta. Horrek ematei bildurrik gaudien, horrek ematei zatik. Gaizki zuatzenen, azken sufritzen zuatzenen, bera etortzen zera eta hor hor hor. Bueno. Ah! Baina, bueno. Aurrea, abertzen bat egio aguantatzen duen buruk. Hati hankak, uste eta aguantako duela duen buruk. Ah! Nik hotzer esatea, etxiko detenik, ez detenik etxiko, nik indarra dauzketen bitarten, bai burun da bai hankan, segitzen nahi dut. Zati, niretzako hemen egotea orgullo bada, etxeko esan dako are akordatu iten ez, ba, disfrutatzeko eta baino ez dakit, ez dakit. Venga, venga! Aumeranko! Apa, maia! Apa, txome! Oso, aumeranko, oso, la maia! Hola, gok! Oso, ondo! Eta, lan, lan! Oso motel joan naiz, eta ona ailegatu baino nen, zakin nondik, indarrak atera ditut, dena mandut, eta ano puntura ailegatu naiz. Alturi ez da ondo erun, da gero bajaten be, baldar, da teknikamente txarto. Orduan ba, bai amaiek eta hau danok ikusi rau, de ez da inungo nobedadi. Amorrue ez tozte moten, ez da hitze amorrue ze azken nien talde bat gara, holan tokeu jaku, hau suerti edabe bai. Igual ni beste talde baten joango banitzen, igual ni niri paseko jaten berdine. Fijatu non zaude guen, Amaia. Bai, bai, bai. Hai, elmugara iristeko, ez aizu asko falta. Hai? Osa, hemen indarra dakazu, hemen indarra dakazu. Eta hemen eba nahi. Bai, bai, netara ez da nahi edo ez eskri ailegatu da. Hirukote, ongi etorri. Bai. Bai. Kontuz non esertzen zareten, eh? Zure aldean. Bai? Bai, zure nire aldean. Zue peste bioko. Bale, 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 bale. Ondo, no? Hirukote, zar moduz? Ondo. Bai. Azken nien, ba, bueno, alegin du gara taldi osorik heltzen, aldik eta hobetuen, eta... Enbizana etxen da. Hori da. Bai. Gu aleginduko gara, hirurok batera, alba dugun heltzen metara. Bueno, nahi kondo zoazte. Hey, ez duzu ezer erabaki beharko, den erabakita dago. Eta ikusita, beruntz nola torri zaren, etxera oan ez doa inor, hemen. Eta egingo dugu honako hau, banakako lazerketa. Hemendik helmugara, azkena etxera. Eztak izio lehutu zaizuen. Niri ondo. Ondo, ustuena. Lau kilometro. Karrera bizia. Beraka. Pistan. Oso azkarra. Kontuz, lesiori larrienak horrelako jetxiretan gertatzen dira.
eta nekatuta gaudenean. Irantzu, zer harta diteke? Zure buru aukerek ikusten alduzu? Ez dakit, nik aldoten guzti zengo dut. Baina honek lehen derrepente harritxu izteko garantza, orden ez dakit zer pentze, ez dakit ze pentzeu. Beiruntz, zer moduz jaizten zara? Ba, nik petzetan dut oso ondo jaizten azela, baina pista da, ez da leku teknikoan, ni badakit leku teknikoan Amaia baino betotxou bana bilela, baina pisti izen da edo zarralda paseu. Amaia, zure buruaren txataukerak? Gutxi, gutxi, baina bueno, ni... Pues, zuzuri, egingo dut, azkar joango naiz, baina hau nago, osea. Txomin, zeure burua? Ba, ondo. Tope junde. A ber, orduri, ba bai, ze galdu eskeo, ja zeurunetik atzan nahiago na. Da, marka bilaten oso eskazan da, orduan, bai junbikora fuerte, baina iguale, ba, oxe, oso atento junbirela. Sorte hon irure, eh? Pues. Gorriek hiru minutuko abantaila lortu dute urdinekiko, baina ez daitezela lasaitu bada espada ere. Leia, gogorra izango da eta helmuga hamarra daño. Oxe, ¿qué vengo? Oxe, ¿onchises, eh? ¡Ah, vendió! ¡Sei! Igual de que está. Si dan a bustita gare. ¡Sei, no! ¡Miría, machado! ¡Segui, segui! ¡Hostia! ¡Toca aguante con un minuto a la! ¡Venga, eh! ¡Venga, equipo, eh! ¡Eh, eh! ¡Jose, venga, eh! ¡Kilómetro bate eta erdi, eh! ¡Venga, va! ¡Aguar, espera! ¡Aguar, aguar! ¡Bost! ¡Lau! ¡Uno! ¡Apa, Maya! ¡Ascanos! ¿Cómo se ven? ¡Buah! ¡Alguien así! ¡Baña! ¡Kilómetro más! ¡Siento su! ¡Ay! Maia, ba! Zor ditxira dago irantzu, eh? Bai! Banakako norgehiagoka hasi da. 6 kilometroko pista maldan behera. Amaia, Txomin eta irantzurentzat, hil edo bizikoa. Azkena heltzen dena, etxera. Jatxieran alabearrez, arriskuak hartu beharko dituzte. Beste bi taldeak seguruago bai, baina ziztu bizian doaz helmugaran. Arpa egin! Oie! Azeno! Kagoen da gorria, venga! Gano batea, batea! Apa eta gorena! Gozondo! Eta batea! Venga, eh! Kilometro bat eta erdi, eh! Venga, ba! Primera, primera! Aguar, aguar! Bost, lau, hiru, bi, bat, aurrera! Fuerte hau dugu nahi! Apa, Maia! Azkan, hos? Zagun zubin! Buah, alguien hasi, baina... Kilometro bat! Indozu, eh? Bai. Horra, Maia, ba! Zor ditxira dago irantzu, eh? Bai! Atzemase! Atzemase! Aparriñak! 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 Aparriñak!
palarra. Apa, Iñaki. Apa, saldua. Eta jokuen dagoenien dana ematen dugu danok, eta ez enaz egon ziur. Zaten bagaz, gero ikusi dutenien apur bate distantzizeko txatela, ba, alegin dunaz kontroletan hori, bani paso bari pe bai, ze honen danak bestela bizerbe, baina ditxo zelan dagoen, eh? Ostras! Venga, Maia, eh? Uztutzen bage aukera, eh? Nik aukera bat emango zuen, eta venga, guazen! Aukera bat izango zuen, guazen, venga, guazen! Venga, Maia! Guazen, Maia! Maia! Para esa media, ¿eh? Paso onda. Ustu indamakume, ustu, ¿eh? Txalo gabeza, ustu. Zorionat, danon. Gaur beste lau, biren. Bat, bi, iru, eta lau. Kasutak ino horrez. Eh? Altza hurua, eh? Amaia, salbatzeko aukera izango duzue, inmunitate horren truke. Nik edu da bestela ekiak. Duda, bai. Baina ez dek ondo gehiatzea hemen kuestioa, eh? Ez. Gehiengoak esaten badori, nik gehiengoak. Ez, baina ire iritsi emarreko ekala. Ezagutu, ni kontrakoa. Bueno, saldeon berrize. Bai. Ardein. Alberto, eguna salbatu dideu? Bai, euri puskaten di, baina, en fin, okerra hondi, okerra egizte egin da. Libratzen egituk, eh? Bai, bai, bai. Bai. Bueno, nire esan dizuet, zorionak denoi. Gaur, lau lagun joan dira etxera. Pentsa, eh? Atzo garai honetan, hemen, bost korrikalari gehiago zegoen. Ari da mendia, bere legea sartzen, eta hemen indartsuna geratzen dira. Eta indartsunen artean, zuek 11 zaudete. Bueno, aurreko egunean esan genuen, hemen saritzen dela, irabaztea, eta ez galtzea, irabazlea. Beraz, zuentako gaurko saria, nire ustez, sari mardul samarra da. Orain arteko, mardulena. Inmunitatea deitzen zaio. Itzaitzaita asko gustatzen, baina horrek esan nahi du, bihar, zuetako inor, ez dela etxera joan. Gaur, irabazi duzuela. Konforme? Hai. Zorionak. Zorionak. Personalmente, irutzen zait, sari potologia dela. Ez daudela etapa bakoitzeko sariak parekauta. Ez du, enun sinisten. Osa, hasieran ez du ez da ulertu ere zesan duen, ze enun pentsatzen olako saririk egon gozenik. Berdeak, zer moduz joan da eguna? Gorra. Bera ez izun ondo, da eskandin ba lagunduen ber. Motxilak hartut, pazientzi guztiaz, ba, antxe. Maia, zer moduz?
Bueno, gogorra eguna, baino hemenago azkenean bukatu dut. Pentsatzen nuen igual ez nuela bukatzen, baina... Hainbeste, hain gogorra egin zaizu, eh? Eske ez nuen indarrik, ustutan nengoen, eta gaizki. Baina gero ja, pues, eman diot buelta, edo saiatu naiz, nintzat, eta onaldu naiz. Hori da. Gogoan duzu zer esan dizuen? Zer esan dizuen? Saiatzea eta ustutzea. Ustutzea. Ustutzen bazara, aukera bat izango duzu. Ta aukera bat izango duzu. Ta aukera honakoa da. Gorriak, esan dizuet, babesa, immunitatea, nahi zuen bezala deitu, izango duzuela biharko. Eta bihar, libre izango zaretana. Orain, Amaia salbatzeko aukera izango duzue, immunitate horren truke. Eta beraz, zuen burua bihar arriskuan jartzearen truke, Amaia salbatzeak ez. 5 minutu, erabakia, behar du. Konforme? Ulertu da? Bai. Pentsetan dute salbeko dabila, ze topera, beren topera indeu lastarketa osue. Egun txar bat mundu guztiz edeko, ez? Ki marron. Joder, marron. Nik argi daukela. Gano, kaki etxe? Ni bai. Ni... Nik ez... Beste betxarruela... Geure buru betxarruela... Gure buruen pentsatu da. Beste betxarruela. Horre zabaz emateko, gion buru arrisko jarri bentu bat. Eta gaurre bat etxea jomarzun, si o si, bestelare. Nire gatik gan, sigan, egozte izan da gure buru batik pitzatu horri. Ehi? Ni bai. Nik ez dakot argi. Argi... Ez. A bet, gehiengoak ez atema duri, nik gehiengoak. Ez, baina nik ire iritsi emaparko ekala. Ni kontrakoa. Egi erak alderteko esaten duen are, eh? Eta egi erak pixka egoista... Egoista, ez? Egoista. Baina, kriston aukera da ere beste egon bat zemen egotia. Guk, karo, guk, ni horta atornaiz, eh? Gaurzarian dira. Gaurre palitzak eta zertago ez dutxu ba. Bale, bueno. Saiatzen egin gaitu, ez? Ez, baina ire... Zandot, nik ez, nik kontrakoa. Zerri, zari garantzik. Bihar hemen libreota... Este bi egun. Ba, libreotia beti da, no, baina, zaitu, ba. Nik duda bestela ekiak. Duda, bai, baina ez dek ondo gehiatzea hemen kuestioa, eh? Holen esan dizutu dut ez detan dugu. Behatzi minutu ere pasa dira. Bala, bala, bala. Bos minutu eman, eta 9 behar. Jose, zehar izatzen pentsatzen? Duan ibilikia, ba, Amaiai aukera mat maio, ba, geho garrizko jartzea. Orduan, ba, erabaki dau, ba, gehen buru, libre latzia. Zegoen burua, libre guztia, immunitatea babestia, eta beraz, Amaiak, ez dezala zeharkatu, marrau. Hori da zuen erabakia? Bai. Bale. Nik Amaiai beste aukera bat emango nion, personalmente. Neuk, eh? Igual, ze... erabaki errezar ez da, baina garbi baneuken. Olako oportunidade dukitzeko aurrera segitzeko, ba, nik ez nahi utzi, pasatzen. Tani, zeu? Ni duda izan dut. Duda izan dut, ze pena handia ematen dit. Baina gero bai kalderete zintxo hitz egin du eta arrazoi du. Azkenean saria ez da bihar bakarrik gelditzea, baizik eta bi egun gehiago. Gaizki sentitzen naiz eta... Espero dut pertsonalki ez hartzea, ze pertsonala ez da, noski. Aierdi, zeu beste aldera ez da? Bai. Ozuk esan duzu, hemen eskatuten gabizena dela ustutxea ez. Berak dana emon deu. Bituz hemen jente joan dane gaur etxera. Nik uste dute beste aukera bat merezi duela. Baina, bueno, argi dekot taldea erabaki guztiek taldean hartzen duguz. Eta erabaki hori onartuko dut. Jose. Zuk gehiago zen duen, Aierdirekin, bestekin baino? Bai, bai. Ezke, horrek lan handi du, gaurko etapa bukatzi ere etzan broma. Da, zuk esan dezuna, birian, gaur birian aliatu, morriski egatu ia, eta horre bentzat alein guztien du, eta horrein iritsin da, eta ez da gutxio ire. Bueno, Amaia? Espero nuena. Espero altzen duen? Bai. Nik ez, egia esango izot? Pues nik bai. Bai? Bai, argi neukan. Bon. Argin okan. Penaz, horrela da. Aukera, buke mandakoa, hor geratu da.
lasai nago nire buruarekin. Osea, ustitu naiz gaur eta dena eman dut. Hori da, nik uste dut egoteko moduan zaudela. Hemendik ustuta edo ustu gabe joatea, niretzat, ez da gauza bera. Bale? Zorionak, egindakoagatik, eta animo. Segi Iruñara, eh? Zein du, Euskal Herriko hiriburua. Ez dakit, zerbait esan nahi baduzu? Ez, bakarrik, ba, eskerra gaur saria masajea ez dela. Ze... Atzo masajean jaso nuen, eta berriz ere ninoa etxera. Orduan jagari masajerik ez. Vale. Katu gertza. Unik, pare bat bizkarreko igual, eman beharko dizkionek. Eh? Hori, bakarriko dizu. Oso ondo. Eta eskerrik asko. Beno, nahi duenak, agurtu bezala, Amaia, eta danok, txalo bero bat. Eskerrik asko, Amaia, gurekin dut. Mendian baino, momentu hauek niretzako dira gogorrenak. Oso gogorrak dira. Kapitainak, atzo, amnistia lortu zuten, taldeko bi kide izango dira. Lasa, ian mutuak? Azkar txosie, jube. Azkar eta gainera. Auske! Anxide puntu batekin. Lasa, ia, Euskain! Lasa, ia! Elur puto hau. Beste amarra bat urtina nik ez dit elur izapaldu. Gau indio. Galdu intzate, baino landa la hostia galdu zate, txanda. Puta etxea, jamin dios. Behitu nahi dauzen, Bazarro! Bazen! Handa! Zatu, hemen inorki otu kontu gertzekak ez mikio baina, ni banitxea. Aldetan azkarrena. Haupa neskak! Venga, galderete! Haupa! Beira, nun daude! Beira, nun daude! Aierri! Deitu beste ekipo! Landurne! Beira! Eta horrek ez dituzten, aurrea juten, ez dituzten.